eraso, noiz etorriko dira erraldoiak? Eta hundiak dira. Eta polietak dira. Handet pixatzen dute? Bueno, tranquil. Badakizue nola ziren guztiek? 1957 urte hontan, nik alkateak eta kargodunek erabaki ginuen Elizondok izan bat zituela erraldoi batzuk. Baina ez pentsa erraxa denik, Hasieran saiatu ginen bertako pertsonaiak izatea gure erraldoia. Baina etzen denborik eta sankioak aiagatzen nahi ziren. Eta alako batean, kanbarri izan ginen, badakizuen ora? Bartzelonara. Eta Bartzelonan errantzakute. Hemen baditugu erraldoi batzuk, baina ezin dira gehiago aukeratu. Eta dira errege katolikoak. Fernando eta Isabel. Eta alako moduen, hoiek hartu barri izan gintuen. Gazen Fernando eta Isabel uste. Venga, guazen.
Ahí ba. Baina, bueno, usten duzue, konpartxa familia hau handitzen nahi de. Erraldoien gibeletik, etorri gara, kilekia. Eta bueno, gure errege bikotea ere pixke zahartziren hasi ziren, baina bueno, konponketa txiki batzuk egin genituen. 70. hamarkadan, Lasa Zurgine berriz kaballeteak aldatu zituzten. 80. hamarkadan, Marikruza Morena eta Pakita Morena Jostunik astaro batean hemengo emazteki batzukin arropak aldatu zituzten. Y bueno, ya en la década de los 2000 se hicieron las mayores modificaciones. En el estudio del artista Aitor Calleja se recuperó la pintura original. Se hicieron restauraciones para que pesaran menos. Y finalmente se hicieron unos apaños para que resistieran al agua, que era lo que nos importaba a los kiliquis y a los gigantes. Ai, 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 tan ondi de bertze hauek, orain.
bat, bi, hiru, bat, bi, hiru, bat, bi, nola zen? Bat, bi, hiru, buelta ezker, hoi ba. Bueno, apatu nauze, ensaiatze. Azkenean, ez da bertzi gelditu, ensaiatu behar. Lehenbizi Fernando eta Isabel. Eta Kilikiek ondotik. Eta ikusite erantzun izaten naizen, gero familia numerosa. Torri ziren Margarita eta Enrique, hoiek bai, Nafarroako erregea. Gero, ikusi ginuen ere, gaztetxoen artean, arrakasta handia izaten ari zela, erraldoien afera. Eta orduen erabaki ginuen, bertze bi erraldoi eitea. Baina hauek pixket txikixago, ertainak. Y a estos les llamamos Jaime Velaz de Medrano y su esposa, el último alcalde del castillo de Amayur. Y la familia creciendo, creciendo y creciendo. Y testigo de todo esto, Fernando e Isabel. ¡Ja! Y Juan Eraso pensando que se iban a envejecer y que los íbamos a cambiar. Bueno, ni ensaiatzen segitu behar dut. Nola zen? Bat, bi, hiru, bat, bi, hiru, bat, bi, hiru.